Honen helburua, hain zuzen be, sektore eszenikoa laguntzea da. Deialdi honen bidez, antzerki, dantza eta mota anitzeko konpainiei lan eszenikoak ekoiztu eta montatzeko espazio eszeniko eta baliabide profesionalak eskaini gura deutzeguz. Gaur, atsegin handiz aurkeztu gura deutzuegu 3. edizio honetan hautatutako proiektua, Emak umeak. Juana Bizkarra egonaldi artistiko horri esker, eta horrek ematen dituen baldintzei eta aukerei esker, eta diru laguntza honi esker programazioari zuzendutakoa aurrera egin ahal izan dugu, eta gure proiektua egia bihurtu da, ez? Nolabait askotan esaten da Got Talent eta holakotan, nire ametsa bete dut, hau beste modu bat da, baina gure kasuan gure Got Talent txikia esan genezake, ez? Getxoko kulturretxea izan dela eta asko eskertu nahi dugu aukera hori, eta aukera hori gabe, biekin gainera, ez ginen hemen egongo ziurazki, ez genuelako izango aukerarik modu duin batera aurrera ateratzeko proiektua, eta orduan igual beste espazio baten eta beste modu batera egin beharko genuke. Zale batetik noski komedia erauntzen ematen gaitu, baina abia puntua da errealidadea. Horregatik bereiek dute autu hau, satira musikal bat egiten ari garelakoan, eta hoxe pentsatu nunik hau ganberra hutsak dira, baina ze ondo horrelako gauzak eta horrelako mezuak zabaltzea.